azkenean iritsi da esperotako momentua garaipena, lehendakari txapelketaren baitan, San Roman sari honetan, iesaldi batek eman dizu lehenengo garaipena. Bai, azkenean aigatu da, lan asko egin dugu honen atxian, eta azkenean aigatu da, bai. Iesaldia, genekien, lasterketa honetan, normalian iesaldia aigatzen dela. Egia da, lehenengo partidan iesaldi oso handi bat egin dela, 20 pertsonetakoa, eta gero ja hauza izan da, iesaldi hori selekzionatzea, eta gero esprinean irabaztia. Iesaldia handi batekin, taldeak hainbat aukera zituen, zurea, Aitorra ere hor zegoen, beraz aukera hunditz jokatzeko. Bai, iesaldian geuden bai Trigo, bai Murua, bai Agirre eta ni, eta berai eskertu behar diet, lagundu didate, bai korteak izten, eta lasterketa ondo eramaten. Eta gero, eagenekien nik indartzuena nintzela, Agirre bai indartzu zegoen, baina niri tokatu zait eta erramatatzea tokatu zait. 3 egun gogorrei, hasiera nobea. Bai, hori da, ia bihar behintzat berdin izaten bada. Zorionak. Eskerrik asko.